Kaixo guzti, Gainzuri ikastetxeko ikaslea gara. Urtero bezala urtengoan ere artelanen erakusketa antolatu dugu Juan Lizarazu aretoan. Oraingoan euskal artistak izan ditugu eredu eta beraien teknikak ezagutu ditugu. Hauek izan dira landutako artistak. Haur hezkuntzan, 3 urteko geletan Ruiz Balerdi donostiarra imitatuz Manlei, Tenpera eta Barniza erabiliz kuadroak egin dituzte. 4 urtekoek Ibarrola margolari eta eskultore bizkaitarraren antzera, Omako basoa erreproduzitu dute egiazko makilak eta tenperak erabiliz. Azkenik 5 urteko ikasleek Zumarragako Eitzako errotondan dagoen pot zeramikako artisauek egindako eskulturaren erreplika txikia sortu dute. Horrez gain, buztinez egindako platerak, eskulturak eta poliespanezko eskulturatxoak egin dituzte. Lehen hezkuntzan, lehenengo mailako ikasleek landaren proiektuari lotuta Mentxugal margolari irundarraren lanak eredutzat hartuz landaren kuadroak margotu dituzte tenpera eta klarionak erabiliz. Bigarren mailako geletan Txillide eskultore donostiarrera hurbildu dira eta bereizgarri dituen eskulturen erreplikak egin dituzte plastilina erabiliz, baita margolanak ere. Honez gain Legazpiko lantokia bisitatzeko aukera izan zuten. 3. mailakoek Santxotena eskultore nafarraren museo ikusgarrira joan ondoren bere lanak imitatuz eta antzekoak sortuz. 4. mailako ikasleek Dora Salazaz eskultore altsasuarraren antzera alambreak erabiliz gorputz irudiak sortu dituzte. 5. mailan Kontxeta Probantza artista urretsuarraren teknika jarraituz margolanak egin dituzte. Azkenik 6. mailakoek Kristina Iglesias eskultore donostiarraren lanak eredutzat hartuz txintxilioak eta kutxak eraiki dituzte. Erakusketa hau ikusgai egongo da ekainaren 8-tik 17. Gerturatzea eta gure lan ederrez gozatzea animatzen zaituztegu.